Jarraitzen dugu limitekin. J falta zaigu. Limitea, ixa minus bostera, eskerretik, ixa berbiken 25 zati, ixa gehi bostena. Bueno, hasiko gea lehenbizi minus bost ordezkatzen, hau ez da lehengo funtzio bera. Aldatzen dena da, hemen 25 dagoela eta lehenguan zegoela bost, bale? Orduan, ordezkatuko dugu balioa, minus bost berbi, minus bost, eta ez minus 0,9 edo, oraingoz minus bost, eta gero infinito ateratzen bada egingo dugu ondo. Ken 25 zati, minus bost, gehi bost. Bueno, minus bost berbi, 25, ken 25, eta bekoa, minus bost gehi bost, 0, orduan 0 zati 0. Bueno, 0 zati 0 indeterminazioa da, baino indeterminazio mota hau bestera batak entzen da. Egiten dena da deskonposatu faktoretan, zatiki hau, eta zerbait simplifikatu. Simplifikatzen dugun hori da 0 egiten duena, bai goien eta bai bian. Eta orduan, simplifikatu ondoren ja 0 egiten dena joaten da, eta egingo dugu limitea. Azten gea, ixa minus bostera eskerretik edo eskubitik hemen berdinaterako zaigu. Jarriko dugu, berak esaten duen bezala eskerretik, baino. Bueno, ixa berbiken 25, hau ixaken bost biderek ixa gehi bost da, formula bada, orduan hau erresa da, deskonposatzeko, eta bekoa ixa gehi bost. Bueno, nola ikusten da, ja zer den 0 egiten duena eta simplifikatzen dena, ja ordezkatzen dugu. Minus bost ken bost, berdin, minus 10. Limite hau da, minus 10. K. Limitea, ixa infinitora dijoanean, ez du esaten plus edo minus, suposatuko dugu dela plus, ez du kontrakoa esaten. Erro lau ixaken bost, gehi, erro, hiru ixa berbi, gehi lau. Parentesen artean, berdurako batuketaren limitea. Bueno, pues ordezkatu egingo dugu, beti bezala. Erro, lau bidere infinito ken bost, gehi, erro, hiru bidere infinito berbi gehi lau, infinito, erro infinito, gehi, erro infinito. Hau da, infinito gehi infinito, erantzuna infinito. Ez dago indeterminaziorik, egina dago. L, limitea, ixa infinitora dijoanean, erro, lau ixaken bost, ken, erro, hiru ixa, berbi gehi lau. Hau, aurreko ariketaren berdina da, baina plus jarri beharrian minus da. Eta, klaro, nola badakigun hemen, atera zeigula infinito biletan, kasu honetan da infinito ken infinito dela indeterminazioa. Orduan jarriko dugu infinito ken infinito indeterminazioa, eta saiatuko gea bestera bate egiten. Kopiatuko dugu berriro, eta, bueno, nola erroketa ditugun, erroketa dauden lekuetan bakarrik egin daiteke konjugatuarekin biderkatu. Orduan, zuzenean, lau ixaken bost, ken erro, hiru ixa berbi gehi lau, kenketa, bider batuketa, lau ixaken bost gehi, erro, hiru ixa berbi gehi lau, zati, biderkatu badugu honekin, horrekin ere zatitu behar dugu, ezin dugu zegoen aldatu. Hiru ixa berbi gehi lau. Berdin, bueno, goien eraiketak egingo ditugu, a ken b bidera gehi b, a berbi ken b berbi. Limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ixa ken bost, alde batetik, ken, hiru ixa berbi gehi lau. Zati, erro, lau ixa ken bost, gehi, hiru ixa berbi gehi lau. Berdin. Jarraitzen dugu. Ariketak ingo ditugu goien, limitea, ixa infinitora dijoanean, bueno, ordenatuko dut. Lehenbizi, minus hiru ixa berbi, gero lau ixa, eta gero ja eraiketak. Minus hiru ixa berbi, gehi lau ixa, minus eta minus, orduan ken bederatzi, zati, erro, lau ixaken bost, gehi, erro, hiru ixa berbi, gehi lau.
Bueno, hemen ordezkatzen badugu infinito, ateratzen zaigu hemen infinito, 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 guzti hau infinito, edo minus infinito, segurazki, zati eta infinito, zati infinito. Orduan berriro indeterminazio ateratzen zaigu. Baina indeterminazio hau ja bestera bate ateratzen da. Jarriko dugu limitea, hau atera zaigun hau, eta egingo dugu adibidez zati isa berbi. Minus iru isa berbi, zati isa berbi, gehi lau isa zati isa berbi, ken bederatzi zati isa berbi, zati isa egin eskero ere aterako zitzaigun, Zati lau isa ken bost zati isa berbi, gehi erro iru isa berbi, gehi lau zati isa berbi. Berdin. Bueno, hemen minus iru, limitea, isa infinitora dijoanean, minus iru, gehi lau zati isa, ken bederatzi zati isa berbi, guzti hauek egingo dira 0, zati, eta orain barrura sartzerakoan, erroketaren barrura sartzerakoan, isa berbi sartu behar dugu isa berlau bezala. Isa berlau, ken bost zati isa berlau. Orduan guzti hau geldituko da 0 dela. Eta hemen gelditzen zaigu erro, gauza bera erroketa beraino, iru isa berbi, zati isa berlau ere bai erroketaren barruan, gehi lau zati isa berlau. Bueno, goikoa minus iru ateratzen da, hau dena esan dugu hau 0 dela eta hau beste 0 dela, orduan minus iru zati 0, berdin minus infinito. Segurazki minus infinito, goikoa minus delako. M. M da, limitea, isa infinitora dijoanean, isa gehi bat, zati isa ken bat, eta berriru. Bueno, hemen ateratzen zaiguna ordezkatzen badugu da infinito gehi bat, infinito ken bat, infinito zati infinito, indeterminazioa berriru. Orduan lehenbizi, infinito zati infinito indeterminazioa denez, edo infinito berriru indeterminazioa eta infinito berriro indeterminazioa, osake, lehenbizi infinito zati infinito indeterminazioa kendu behar dugu. Hortarako berriro kopiatuko dut, limitea isa infinitora dijoanean, isa gehi bat zati isa ken bat, berriru, berdin, limitea, isa infinitora dijoanean, isa zati isa, gehi bat zati isa, zati isa, ken bat zati isa. Eta dena berriru. Bueno, hemen da, limitea, isa infinitora dijoanean, bat, gehi bat zati infinito 0, zati bat, ken bat zati infinito 0. Berriru. Bueno, bat, zati bat, bat berriru, bat. Beste bat. N. N antzekoa da, funtzio antzekoa da, baino berriru izan berrian da berriru isa. Limitea isa infinitora dijoanean, isa gehi bat zati isa ken bat, berriru isa. Gusten duzute hemen ez egoela bat berri infinito indeterminazioa, zela infinito zati infinito. Hemen gauza bera gertatuko zaigu ez. Infinito zati infinito da, hori badakigu bat aterako zaigula, bat atera zaigulako lehen, baina orain ja bat ber hiru bider infinito daukagu, orduan daukagu bat berri infinito indeterminazioa. Vale? Hau da bat berri infinito dela indeterminazioa. Eta indeterminazio hauetan zenbakia bilatu behar dugu. Eta zenbakia bilatzeko badakigu zenbakia dela limitea n edo edozar gauza infinitora dijoanean, bat gehi bat zati n berrene. Era honetako limite bat da e. Bere ikur positiboakin, hemen eta hemen gauza bera eukita, eta gauza hau izan behar du infinitora dijoan zerbait. Orduan, limitea hemen jarriko dugu isa gehi bat jarri beharrian, jarriko dut isa ken bat eta gehi bi. Zati isaken bat. Zertarako? Pues bat gehi hori lortzeko. Orduan, egingo dut, astu zait isa infinitora jartzea, limitea, isa infinitora dijoanean,
isaken bat, gehi, bi, zati isaken bat, ber, hiru isa. Bueno, orain esan dugu, batuketa ja badaukagu hemen, falta zaiguna da hemen bat eukitzea, eta hori erresa da, limitea, isa infinitora dijoanean, bat gehi bat jarriko dugu, eta bi hori zatitzen pasako dugu, isaken bat zati bi, eta dena ber hiru isa. Bueno, lortu dugu ja bat gehi bat zati infinitora dijoan zerbait, falta zaiguna da hemen gauza bera. Bueno, pues jarri egingo dugu. Limitea, isa infinitora dijoanean, bat gehi bat zati isaken bat zati bi, eta behar deguna jarri, isaken bat zati bi, klaro. Baina ez da trampa egitea da. Oain, mantendu behar dugu, egin behar dugu hau konpensatzeko bider bi zati isaken bat, horrela ez dugu ezer tramparik egin, eta oraindik falta zaigu hiru isa zela lehen zegoena. Jarraituko dugu. Berdin, limitea, isa infinitora dijoanean, konturatzen bazarete, hemen, kortxete honetan, ja badaukagu zenbakia. Orduan hemen daukatena da zenbakia ber bi bider hiru isa zati isaken bat. Orduan zer egin behar dugu, pues ja goikoaren limitea, esponentearen hemen, esponentearen limitea. Orduan ber limitea isa infinitora dijoanean, bi bider hiru, bueno, jarri dieteke ja, 6 isa, zati isaken bat. Bueno, eta limite hau nahi dugun erara, 6 isa eta isaken bat gutxi gora bera da isa, orduan 6 isa, zati isa, aterako zaigu 6. Ebertzei.